asko dira, ja berritzen hasi ginitela gure inauteriak, 24 urte, konkretuki. Eta, berritzen hasi ginenean, nolabait, egin gendun, aspaldiko garaietan egiten ziren modura, ez? Eta duela 100 urte edo txekor bat hiltzen zuten, dantzariak, ze Lizartzeko inauterien ardatza dantza da, Lizartzeko inauteri dantzak, eta dantzariak orduan egiten zuten txekor bat hiltzen zuten, ospatzeko inauteri guztietako jakia izateko. Orduan guk ere horrela hasi ginen, eta gaur hau izango da, ez dugu txekorra hilko, noski hemen, baino izango da egun hori nolabait aipatzeko edo nolabait. Eta txekorraren agar jango dugu gibela dastatuko dugu. Eta horren inguruan, gero izango da, Otsolar dantza taldeak antolatzaile bezala, egingo du bere emanaldi nagusia, antzerkigileak baita ere egin duteia parodia bat txekorraren inguruan, eta gero bazkari batekin nola amaituko dugu. Adin ezberdinetakoak, 60 urte ingurutik hasi, txikienak izango dituzte 4 edo 5 urte, ez? Eta dantzariak hemen agertuko direnak eszenatokian 60 inguru izango dira, beste 17 musikari ere bai, antzerkigileak ere beste 12 bat izango dira, baita ere hemen parte hartuko duten agintari bereziak izendatzen ditugunak, baita ere inauteritako, baden ere 100 lagun inguru parte hartzen izango beha noski. Honek bide ematen du nolabait, giroa sortzeko, aste guzian berriro atzea lana egiteko, prestatzeko bakoitza, dantzain behar duna dantzarako, mozorrotu behar duna mozorrotzeko, denetarako, ez? Giroa pixka sortzeko asko balio du gaur egungo jaialdi honek. Dantzain godeu, eta gero batzuk itzaio gustatzen da, beste batzuk txekorran gibela dastatuko gue. Soziedadea juten geha batzuk, paia eta jatea, bazkaltzea, dantzarek. Gero denok batia soziedadea elkartzen geha da bazkari egiten deu. Dantza? Asko. Asko. Zun bostekoa, kuku, txalo eta txalo, agurra, ongi etorria, da jazta. Otsoa eta hartza. Besoldori nao jende horren dantzain behatelakon. Bueno, ni baita urduri xamar nao, baina eitxatzet ondo batean. Aurren antzerki bat ikeue, eta gero dantza iten duguk. Gukin behateu aurreskua, kukuan dantza, txalo eta emaiok bostekoa. Baina gugea talde berdinakok, baina lehenoitzen duen batzuk beste talde batzutakok dira, baina gukine bai iteue dantza.